Irantzu. Beti parrez, beti rollo honean, beti ondo. Ikusi zaitugu gubentzat aterpetxean eta platoan ere bai. Baina guk orain saiatu nahi dugu, nahiko genuke zu pixka bat gehiago ezagutzea Irantzu. Ze badakigu beti ere parrez ez zarela ibilizu. 14 urte zen euskala, ze pasatzen Irantzu? Bueno, oandala 4 urte nera ama irintzen. Bueno, en plan operazioa sakan da, oza, erresa zan, baina, etzan ez nago. Komplikazio hori bat egon zen eta etzen? Bai. Inor ez da perfektua bizitza honetan. Zuk 14 urte zen euskala pasatzen hori. Tragoneko zaila, seguro. Oso zaila. Zuri notizia hau, oso okerezpa naiz, aitak eta izpazarrenak eman zizuten, ez da? Bai. Ama hiltzela eta hori guztiak kontatu zizuten, eta zuk hasiera batean etzen nuen asimilatzen, etzen nuen sinisten. Ni, bueno, eske, enun ulertzen, oza, nera aitak zeba hain gezur kruela esaten zin, oza, gaizki. Zuk uste zenuen gezurra. Bai, da, marruak jarri nintzen nahi gezurrik ez esateko, da. Oza, nik enun ulertzen nera aitak zein nion nahi olako gezur bat esateko, osea, gaizki. Baina, ez dakit. Eta noiz konturatzen da bat benetan hori egia dela? Oza, nik uste urte bete, 2 urte pasada goendikan ez tezula asumi, osea... Nik askotan pentsatu dut, jo, ba igual, bueltaukoa, no, osea... Baina azkenean, asumi berrezu ez ez. Hori tragatu egin behar da. Bai, osea, ez da guzteik. Claro, normala den bezala, ez da, hori gainitzeko edo, psikologo baten laguntza ere behar izan zenuen. Eta orain ere jarraitzen duzu. Bai, bueno, hasi nintzen, porque, bueno, oso gaizki non, ja, osea... Hasieran, porque azkenean mundu osa pentsatzeu psikologoa dela burutik gaizki daun jendiantza, eta nik ere bai hola pentsatzen hon, oza, ez, nago burutik gaizki, oza, nien ez jungo. Nio azkenean nahi hau zan puntu bat, oza, ja oso gaizki neon, da, ja junin bernun, porque eske, bestela, zule gotian eroriko nintzalateak hortik, eta asko lagundu zinegia zan, asko. Zuretzat importanteak izan dira, bai aita eta baita zure anaia patxi ere, ez da? Oso, nera naia... Ezken ere bizitza, osea... Zu baino 3 urte gehiago dauzka? Lau, bueno, 3 urte erdi bai. Bai. Lehen ere ondo moldatzen zineten, baina, klaro, pentsatzen dut honelako zerbait gertatzeak oraindik ere gehiago elkartuko zintuzela. Bai, askoz. Osea, lehen hori bai, baina azkenean horako oso gertatzean ean... Ezke, nahi gabe baka... Osea, ja nahi gabe juntatzeiz, osea... Ja nahi gabe da naga. Aita ere bai? Bai, osea, aita azkenean bizemalaba gaztekin bere lana hori zan. Baina bai, nera naia... Bera ere alargun geratu ez da? Bai, hori da. Beretzat ere oso zaila da azkenean. Horretara behar. Baina nik nera naia, osea, nera naia dakator. Zer da zuretzat, zure naia? Nere bizitza, osea... Ostra. Nera naia gabe ontsen nintzen izango ezer. Hori berak badaki, hori esaten diozu edo? Bueno, ez diotar peira esaten, baina badaki. Horrelako gauzak komen izaten da. Baina beha badaki, ez da beharrezko esatia badaki. Ez, esan gabe ere. Bai. Baina, zergatik ez diozu esaten, hori, arpegira, horrela. Jo, niri kontatu diazun bezala, dibidez orain, ez da? Polita izango litzateke. Bai, izango diot. Izango diozu? Bai. Patxi, datorrela, mesedez! Aupa, Patxi! Baizea, zeite zu hemen. Ke fuerte. Xeri, Patxi, hemen megali mauzu. Agon. Joe. Irantzuren anaia, Patxi. Anaia zarragoa, ez da? Ala esan dugu ebintzat. Pentsatzen dut horratzean, entzungo zenuela zer. Bai, Zer esan dizu? Baina badakizu hori dena bai. Bueno, esan. Nere bizitza zehala. Ze polita. Zuretzat ere desendeko Pablo, Patxi. Bai. Zure gazte, ez da? 18 bat urte? 17 urte. Bueno. Eta nola ateratzen da bat aurrera hortatik? Edo nola ematen zaigu buelta edo? Bueno, nik uste... Bastakit, azkenean arrebakin, aitakin, isekokin, danakin, ez? Azkenean laguntza bila berdezu, familian, lagunan, da... Zure barrutik ata berdezu, ez dakasun indarra, atain berdezu, porque... Atain berdezu, porque bestela, es que...
Ez que hor gatzezea, osea, ez tezu, osea, ez bazu aurrea egiten, okerro bukatzezu zuk, osea. Zuk adibidez alako txip aldaketa bat edo egin zenuen, Irantzu, eta zure buruari esan zenion. Ba, nik hemendik aurrera neska fuertea, neska gogorra izan behar dut. Eta adibidez hasi zinen tatuajeak egiten. Bai. Bai. Behatzetan edo eskuetan jartzen dizu... Strong dakat hemen, Neska bihatziak. gogorra. Hemen eraman izena tatu hau dakat. Zer jartzen du? Azuzena. Eta geho, Beste... bai, hemen eraitana Miguel. Oh. Eta hemen dakat, bueno, beregatikan luchador jarrita. Hori, norengatik? Patxukatik. Anaiagatik. Bai. Eta hemen dakat ez daudenengatik. Bai, tatu da. Ze, ona. Bai. Zuk ez daukazu. Zuk ere Bo, tatuaje ni bat? tatuaje baka, baina... Sin más, Pentsatzen dut hau kontatzeak, Irantzuzuk hau publikoki eta gainera denen aurrean esateak, akaso zure egoera, zuen egoera berberean daudenei, edo egon direnei, ba, ekarpen positiboa egingo dira. Ba, bueno, azkenian, oza, oain norbait hori pasatzen ega, oza, ba hori, ba, laguntza bilau, lagun eta lagunak, familia, oza, gertuko jendian, da, oza, bakit, zu pentsatzen, ez dakat indarrik, ez dakat, oza, ezin dut ezerrin, baina, seguru, ba, ez, barruan indarra dakau, bai o bai, atein berda da, Atatzea, bai. bai, atatzea. seguru, Ateratzen da, seguru, bai. indar hori bakazula da, oza, atein berda da, laguntzakin da, seguru. Buruka egin beharra dago, zuk esan duzu gainera, psikologoaren Bai, joatea ere ez psikologoa dela joan problema berbara bat. ere, alegia. normala da, osea, nik ere hasieran pentsatzen nuen, nire burutiko gaizki da, ena ez jungo. Baina, osea, normala da, gaina holako momentu batean, osea, oso normala da, eta Bai, nire junitzen, psikologoan pare bat egitea, eta ondo, gustu. lagundu ditugu, osea, asko laguntza du. Ikusi ditugu zure kuarrillako guztiak, bueno, eta beste kuarrillakoak ere bai, denak unkituta. Irantzu, zure historiagatik. Talde, emango diogu besarka bat gure lagunari? Papatxi. Poliki, gainontzekoak eseritzen joango gara, bale? Kuxeroak ere jetxi dira, pentsa. Amaia ere unkituta, gure Amaia. Bueno, basandakoa, aizue. Irantzu, benetan, zorionak, ze iruditzen zait oso balientea izan zarela, izan zaretela gainera biok hau horrela kontatzeagatik eta horrela erakusteagatik ez da, gauzak diren bezalakoak. Patxi, txalo bero bat emango diogu, eskerrik asko, Patxi.